Bailarako loreak. Bazen behin, Euskal Herriko txoko batean bailara polit eta eder bat. Bailara honetan euri asko eta asko egiten zuen, eta egunak eta gauak oso tristeak eta ilunak ziren. Eguzkia ez zen azaldu ere egiten. Bailara honek izugarrizko zelaiak zituen, baina ezaugarri berezi bat zuten. Zelai honetako lore guztiak txuribiltzak ziren, ez zuten beste kolorerik. Egun batean, bestein bestetan bezala, euri pila-pila egin zuen, eta euria egin ondoren gauza izugarri da gertatu zen. Eguzkia atera zen. Lore guztiak harriturik gelditu ziren, urte eta urteetan ez zen eguzkia agertu. Honek, loreak ainarriturik ikusita, zelaiko lore guztiei galdetu zien. Zer gertatzen zaizue? Zergatik zaudete hain harriturik eta hain triste eta ilun? Eta lore batek erantzun zion. Urte eta urteetan ez zara agertu eta egunero euri asko jasan izan behar dugu, eta ez dugu zure izpi argirik ikusi. Ai, ene, horren beste lekuetara joan behar izaten dut, ez naizela denetara iristen. Barkatuko didazue? Barkatzen dizugu, baina urte eta urteetan oso triste egon gara. Eta zergatik zarete denak txuri beltzak? Zu azaltzen ezaren ez euria egin ondoren, ostadara ere ez da etortzen eta horregatik kolore gabeak gara. Berehalase konpondu behar dut. Ostadarrari deituko diot, zuek denok kolorez betetzeko. Hori esan da, berehalase ostadarra azaldu zen. Ostadar eder eta argitsu bat. Kolore polit eta dizdiratsuekin. Loreak kolorez betetzen hasi ziren, eta momentu batean zelaia lore gorriz, horiz, berdez, urdinez, laranjas, morez eta beste kolorez bete ziren. Bailara oso polita gelditu zen, eta eguzkiak eta ostadarrak zin egin zieten loreei egunero azalduko zirela bailarara. Hortik aurrera lore guztia pozik eta dizdiratsu bizi izan ziren.